Itxitut begiak eta irentxi dut malkoa. Bueno, inoz biok egon gara pasilloetan eta umeak patiorantze jeisten direnean, aztertzen hamaiketakoak eta ia zer dakarren, ez? Eta bueno, batzuk fruta, paketeak bebai, bokatak, sarritan haunditxu egiak, gero jan orduan, ordu bi edo ordu batetan jan behar dutenez, igual haunditxu egiak. Eta azken aldian, askok eta askok ikusi dugu tortitak, ez, ekartzen dituztela. Ez dakit jolate ze iruditzen jatzun hori, edo zelan ikusten dozun, tortiten eta edo aztertu ditugun edo ikusi ditugun hamaiketakoen kontua. Bai, gaina azkeneko aste honetan bebai, ni bebai bilenaz begira, eta bai aldaketa bat eman da. Ez? Lehen pakete asko, fruta bai ondo eta bokadio handiak, eta aldaketa nabaria eman da, eta orain tortita horiek, ez, arrozana, hartoana, eta bueno, ematen du, gabizela ikasten, igual jantokiko eraginaz, ez? Bagoazela ikasten zer dan osasuntxua, eta zer ez, baina justo tortitak ez da munduko gauzarik osasuntxuena. Ez duelako ia apenas aportatzen. Azetu egiten gaitu, baina ez dio zer emoten orduan. Ezberdintasuna, jatia eta elikatzea. Jatia da goroan sartzia janari bat, eta jatia eta azetu. Baina ez badutzu aportatzen ez vitaminarik, ez mineralik, ez proteinarik, ez ezebez, ze helburu duko, ez? Eta, bueno, ez dana negatibo izan arren be, tortitari gehitu aldiogu zer gainean. Izan dadila, astean behin bakarrik, ez egunero, hori dalako tendentzia, egunero ekartzea olako tortita bat, orduan, astean behin bakarrik, eta zer gainean, gaztai, adibidez, jamoia, aguakatea holan zabalduta, olako zer. Izan dadila. Eta, bueno, ia gitxika bagoazen aldatzen ohiturak eta hobetzen. Dana ere ez dugu kenduko, gustatzen zaiguna, gorputzari gustatzen zaiguna sartzea ere importantea da, ez? Ondo sentitzea eta, baina, bueno, jakinda ez dala osasuntzua, gitxituz joango gara, astean behin ekartzea lortzen badugu, oso ondo. Bale, eta orduan pizka borobiltzearen egin dugun hausnarketa txikitsu hau, izan dadila. Denetarik jan behar dugula, arazkiak, lekaleak, zerealak, bazkaltzen dugun modura hemen, eta orduan kolorez berdinak, testuraz berdina, sasoian sasoikoa, eta listo, eginda dago. Anistasuna. Hori da, anistasunarekin eginda dago. Eta kolorea. Kolorea. Garrantzitsua, kolorez berdinak eta animatzeko. Nizi hortzanaz eta gaurre gauza garrantzitsu bati buruz berbaitera nator, kirola eta osasune. Eskolan, otsailaren 9-tik 12ra, hamaiketako osasuntzuari buruzko astea egitea pentsau dugu, eta horren aukera politia iruditu aste esandakoaz berbaiteko. Jaten dugunek injarra ematen dozku, baina mugitzen ez bagara energia hori galdu egiten da. Horregaitik, elikadura osasuntzu eta kirola beti elkarrekin joan behar direz. Ni kirolari zenaz, korrika egiten dut, bizikletan ibiltzenaz, eta mugimenduen nire eguneroko bizitzaren parte bat da. Kirolak ez du bakarrik gorputze indartzen, kirolak bai egiten deu, norberan burue hobeto sentiarazteko, estresa kendu egiten dozku, eta norberan buruen konfiantza ematen deu. Kirola nik esaten dut beti danok egin aldogula. Ni txikitan hasi nintzen kirolaiten eta egiz esan txikitan hasi nintzen saskibaloiagaz, taldeko kirol batez. Orden kirolak bai batzutan dauko taldeko kirola iteko aukerie eta beste batzutan aldiz bakarkakoa. Momentuen momentukoa. Ez, bi sedekie bere alde honak eta bere alde zainonak. Baina, bueno, nien hasi inoz profesionala izen, baina ez dut uste hori danik garrantzitsuna da, saiatzea, mugitzea eta batez be disfrutatzie. Gerniken bizi gara eta zorionez paraje izugarri daukoguz kirola iteko. Hemen eskolan, eskolaz kanpoko ekintzeta, eskaintza izugarri da. Kirola egiteko aukerie izugarri da. Beraz, ez da aitzakirek. Irten, mugidu eta gozatu. Nire ustez bakoitzak bere mailan egin behar deu, bere ritmoan egin behar deu, baina denak egin behar dugu kirola.
Ez da lehiatzeko bakarrik, da osasuntsu egoteko, lagunekin ondo pasatzeko eta gure gorputza zainduteko. Beraz, aste honetan 11etako osasuntsua jateaz gain, gogoratu. Jan ondo, edan uren eta mugidu. Zure gorputzak eskertukotzu eta batez be zure buruek bebai. Eta zer eitxe pentsa dugu guk? Gernikako Aginde eskolan osasun eta ohitura onak sustatzeko 11etako osasuntzuen astie antolatu dugu, otsailaren 9-tik 12 bitxartien. Aste hau, eskolako ikasle eta irakasle guztiei zuzendute dago, eta guztion parte hartzie ezinbestekoa dela azpimarratu nahi dugu. Egun bakoitzerako 11etako zehatz eta osasuntzu bat proposatu dugu, elikadura orekatuen eta modu erraz eta atseginez lantzeko. Helburu ez da bakarrik ondo jatie. Azken finean, elikadurari buruz ikasti du bai da, ohitura osasuntzuek barreratzie, eta danok elkarrekin ekimenen parte hartzea. Horregaitzik, egun bakoitzen zer ekarri behar den zehaztut egongo da. Era berien, 11etako osasuntzu izetez gain, 11etako garbiz izeti ere garrantzitsue da. Garbiz esaten dugunien, saiatu behar gara ontzi berrabilgarrizek erabiltzen, eta bide honetan laguntzeko nahi dauenak, guraso elkartien eskutik, 11etako poltzak eta janari poltza termikoak edukiko dauz eskuragarri, laster, presizo merke-merkean. Argi dauena da, proposamen hau, astebeteko proposamena izetez gain, guk animetan dugula eskola komunitate guztize, oneri jarrepen emoten, eta atentzioa deitzen dugu eta zelako postasun emoten daben ikustiegaz ikasleek zelan disfrutetan daben. Eta adibide honena da, lehengo gunean, etxera trailen antolatzaileek eskaini dozkoen 11etako fruta sorta horregaz, ikasliek izugarri disfrute bien, ikusten zen, zelanik laranja, platanoak, zagarrak, mandarinak, eukigendu zen, hainbat kilo eukigendu zen, eta danak jan bezan, oso gustora. Orduan, animetan dutzu egu dan hori, hemendik aurrera, ohitura honek jarraitzen. Otsailaren 9-tik 12ra, 11etako osasuntzuen astie. Animatu!